aipatu dugu Ukrainako Zelenski presidente atzo Europako Parlamentuan protagonista izan zela, bideokonferentzia bidez emandako hitzaldi horrek oihartzun handia izan duelako eta askori oso barrura iritsi zaiolako. Europarlamentu hortan EH Bilduko europarlamentaria Fernando Barrena bertan zen. Fernando, egunon. Bai, egunon. Zer iruditu zitzaizun atzo Zelenskiren hitzaldi hau? Bueno, oso onkigarria izan zen, ez? Medioetatik eta badakigu momentu honetan gehien bat ikusperi humanitario batetik zerolako baldintzatan bizi den Ukrainako biztanlegoa. Gerra egoera batean, erasotuak, hildakoak gertatzen ari dira, zibilak gainera, erasoak hainbat puntutan zibilak ere dituelako helburu eta hori onarte zinea da, ez? Delondik begiratuta ere, eta beraz alde horretatik, izan zen dei unkigarri bat hain zuzen, gerra gelditu dadin, eta nik uste dut hori oso kontutan hartu egin behar dela, gehien bat gerraren atzean dagoen tragedia humanoa. Saio horretan, Europar Parlamentuak Errusiaren aurkako zigorrak areagotzearen aldeko ebazpena onartu zuen atzo, eta zuek abstenitu egin zineten, EH Bildu abstenitu egin zen, zergatik hartu zenuten bide hau? Bueno, erresoluzioak eskatu egiten dio Errusiari gerrarekin bukatzeko, erretiratzeko, eta inbazioa gaitzetsi egiten du oso modu gogorrean, ez? Eta Euskal Herria Bilduk horrekin bat egin zuen. Gure ustez, gerraren erantzukizuna Errusiarena da. Ehuneko ehun horrez dago inongo eztabaidarik. Bera ari da erasoa burutzen, eta berari dagokio momentu honetan gerra gelditu eta Ukrainatik erretiratzea. Baina esaten duen gerran erantzukizuna Errusiarena dela ehuneko ehun, baina atzean dagoen gatazkarena esango nuke ez, NATOren espansionismoa eta Europar Batasunaren Errusiarekiko jarrera oso present izan behar ditugu benetan zergetatzen ari den ulertu nahi badugu, ez? Guk hor resoluzioan inbasioaren gaitzespenarekin batera zetorren gauza asko ez dugu konpartitzen, esate baterako babesa eman zaio hainbat komunikabideren kontrako zentsurari, eta nik uste dut hori dela bertsio bakar bat, Europarroi bertsio bakar bat baino iritsi ez dagigun izugarrizko interventzionismoa, zentsura azkenean, eta hori eta onargarria. Onartu egin zen ere, 140 milioi euroko balioa duen arma kargamendu bat igortzea, eta hori adibidez nire ustez onartu egin da. Momentu honetan sustatu egin behar dira nire ustez elkarrizketa, diplomazia eta Nazio Batuen papera, hain zuzen tenbide baketsu eta negoziatu bat alik eta laizterren bilatzeko deseskalamendu bat hartu behar dena, eta diplomaziaren armak bidaliaz ez dugu deseskalamendurik posten. Eta diplomaziari zer zerriketu ikusten diozu? Nondik atera daiteke hor konponbide baterako printza bat? Errusia eta Ukrainako ordezkariak gaur berriz ere batzartzekotan direlako, baina argi xamar dirudielako erasoek jarraitzen duten bitartean zail izango dela hor aurrera biderik egitea? Bai, hori da, erasoek jarraitzen duten bitartean, Europak armak bidaltzen dituen bitartean, nik uste dut gauza horiek guztiak desagertu egin behar direla egoeratik, eta bide politiko horiek sustatu egin behar direla, bai Europar Batasunak berak badauka paper garrantzitsu bat interlokuzioak bultzatuz, osteren papera ere ez dugu inondik ere ahaztu behar, azken aldi honetan, bai Nazio Batuek zein Europar Batasunak berak, OSTE eta Europako Kontseilua erabat alboratu egin dituzte, eta nik uste dut momentu honetan bi erakunde horiek izugarrizko papera joka dezaketela zenbide baketsu batean, baina orokorrean esango nuke haizu zen momentu honetan deseskalamendua egin behar dugula, ez? Errusia erretiratzea erabat hori jakina, baina norabide horretan gatazka armatuaren, gatazka belikoaren deseskalamendu bat, eta esaten izun bezala, nire ustez Europar Batasunak ara armak bidaltzea
erabaki izanak ez du inondik ere laguntzen deseskalamendu horretan. Ikusten duzu, armekiko, defentsa jarrera hoiekiko joera aldaketa bat Europan? Esate baterako Alemaniak aurrekontu militarra 1.000 milioitan handikutuko duela iragarri zuen igandean, Scholzek Alemaniako parlamentuaren aurrean, hori muga psikologiko bat gainditu da. Iruditzen zaizu herrialde guztietan berrarmatzeko edo armamentuan pisu gehiago jartzeko joera bat piztu litekela? Bai, esango nuke baiet. Zoritxarrez, oso praktika arriskutsuak gertatu daitezkelako datozen garai hauetan, ez? Putinek egin duen honek, modu batez edo bestez, esango nuke postu egin dituela Europako, esango nuke oligarkiaren sektore asko azken finean, urrezko aitzakia delako, irailaren 11an gertatu egin zen bezala, munduan sekuritizazio uolde berri bat hasteko, Orain arte zuk esan duzun bezala, presupuesto militarren handitzea tabua zen toki askotan, honek balio du hain zuzen tope horiek altxatzeko eta berriro hitz egiten hasteko, presupuesto militarren handitzeaz, areagotzeaz, eta Europaren segurtasun politikari ikuspegi erabat militarra emateko, Eta bueno, nik uste dut horrek ezkatu behar gaituela, horrekin batera badugu irailaren 11ko esperientzia hura, zeinen ikusi genuen nola mundu mailan bizitu izan genuen askatasunen murrizketa izugarria segurtasunaren izenean, eta hori ez da onargarria. Aipatu duzu, diplomaziaren aldeko apostua egin behar dela, deseskalatze bat egon behar dela, zer esaten duzu zigor ekonomikoen inguruan ezartzen ari direlako, Errusiako ekonomian horrek zuzenean eragin bat baduelako dagoeneko, eta hori izan litekelako Putin Ukrainiako inbazioan atzera egitera bultzatu dezaken puntuetako bat. Ze ikuspegi daukazue? Bueno, ni ez naiz berez sanzioen edo zigorren aurkakoa honelako gatazketan. Gatazken dena da, oso modu zehatzean erabili egin behar direla, ez zuzen, horrelako erabaki ez demokratikoak eta lotxagarriak hartzen dituzten buruzagiak eta euren okera politikoak murrizteko eta kaltetzeko. Eta susmoa dut, momentu honetan hartzen adibiren, sanzio hauetako asko ez dutela eragina Putinen gan zuzenean, baizik eta edo gerra di baietza aurrera iteko iritzi eman dioten Errusiako politikaren gan, baizik eta Errusiako herri xearen gan, prezioen igoerarekin, ekonomiaren ondoratzearekin, enpleguen desagertketarekin, eta azkenean hori ikusten ari gara sanzio orokorrak eta embargo handiak ezarri egin diren herrietan zenolako egoerak sortu egiten diren, non herritarrek beraiek ordaindu egiten duten horren prezioa, ez? Nik uste dut Europar Batasunak izan beharko lukela ausartagoa eta sanzio ekonomiko handiak ezarri, adibidez Europako paradisu fiskaletan fortunak sartuta dauzkaten Errusiarren kontra eta paradisu fiskal horien kontra. Hor, ikerketa asko esaten dutenaren arabera, Errusiako magnateek Europar funtsa eta paradisu fiskal horietan dauzkate sartuta diruak, eta dirudinez, Europar Komisioak ez dauka asmo handirik, eta parlamentuak ere, zartzen ikusi direnaren arabera, horri eskua zartzeko. Hemen ikustegi eztabaida lastimagarri bat ikusi egin dugu, asteleneko asteburuko Europar Kontseiluan ikusi egin dugu nola sanzioak eta eztabaidatzerakoan hainbat herrik egin dituzten eskakizun lotxagabeak. Belgikak adibidez eskatu egin zuen sanzioetan diamanten trafikoa edo salerosketa ez sartzea, edo eta Italiak eskatu egin zuen luxuzko gauzak ez sartzea sanzio horietan, Beraz, nik uste dut Europa neko modu hipokrita xamarrean ari dela jokatzen honekin,
Eta sanzioak eskatu behar direla, baina sanzio eraginkorra benetan gerraren nondik norakoa erabakitzerakoan dauzkaten egin begira. Azken kontu bat atzo Zelenskik eskatzen zuen Europar Batasunean sartu nahi duela. Europar Batasunetik argi xamar dirudi, salbuespenik bide zidorrik ez dela egingo, ze bide jarraituko dela esako zenuke? Ba, pues hori da beste dibide bat, ez? Atzo plenoan, sartu egin zen erresoluzioan horrelako eskaera bat, ez? Ukraina alik eta laizterren auta gai bezala kontsideratzeko. Eta hori sartu egiten da politika show bat egiteko denok edakibunean tratatuek zer esaten duten eta ze bide jarretu behar diren estatu bat hautagai izateko eta hautagaitza prozesu luze bat pasatzeko, ez? Hau ez da, zen edut, ez da kirol elkarte bat, Europar Batasuna, no? Egun batetik bestera sartzen zaren kota bat horrein duta. Europar Batasunean, behintzat, egungo tratatuen arabera, ba, ezarri egiten dira, irizpide ekonomiko, sozial eta politiko homogeneo batzuk, eta hainbat estatuk urteak, hamarkadak, behar izaten dituzte, ba, irizpide horiek betea litzateko. Irizpide horiek zuzenak diren ala ez, beste eztabaida bat da, eta luzea, baina momentu honetan indarrean dagoen zera, ba, trataduek beraiek, indarrean daudenek hori esaten digutekuk, ez daukagu ezer, Ukraina hautagai bezala kontsideratua izateko, baina, bueno, gonderleienek berak bosketa eta gero, esan zuen, bueno, bosketa oso gidago, eta hautagai gisa kontsideratuko dugu, eta nahi duzuena, baino prozedura hauek urteak eramaten dituzte eta tratatuek ez dugute salbuespenik egiten usten. Ba, Fernando Barrena, EH Bilduren europarlamentaria, eskerrik asko gaur Euskadi Irratiaren deiari erantzutegatik, hurrengora arte. Mila esker, zuei.